Oraingo honetan, irailaren 15ean antolatu dugun Aftersun jaialdia izeneko kultur jaia iragartzera gatoz. Honela esan da, beste jaialdi normal baten zentzu hartzen du, baina ez, jaialdi honen berezitasuna energia berriztagarrien erabileran egongo da. Energia berriztagarriekin bakarrik funtzionatuko do jaialdi guztik, eguzki indarrarekin eta energia zinetikoarekin, alegia. Bueno, jaialdi honen egitarau musikalari dagokionez, Ekiza, Los Pies del Gato, Maider Zabalegi eta Keu Agirretxea musikariak izango ditugu, eta bitarten Solar Sound Systemeko DJak arituko die eguna girotzen. Eta beste alde batetik egune fotovoltaiko nagusi eta pixkat berezina puntu berezi ematen diona jaialdi honei izango da gune didaktikoa. Eta horre ongo die bi instalakuntza erreal, eskalan, eta gero hainbat panel didaktiko jendek hasieratikan ez dakinak ez donak, teknologia ezagutzen ez donak ikusteko nola funtzionatzen don eta nola idan funtzionatzen. Beste batetik baita gune didaktikon txikinak baita eukiko dute aukera. Tailertxo batzuk antolatuko ditugu instalakuntza txiki, plaka eta bateri txiki batzukin montatzeko bakoitzak bere instalakuntza eta bertan martxan jartzeko eguzkikin. Dela 2 urte martxan jarri genuen Oiangun Natur Eskola, eta beste alde batetik dela 5 urte ospatzen deula astronomia gaua. Aurten astronomia gau hori barneratu da Aftersun jai honetan, oso osagarria ikusten genulako gauza bat eta bestea bien aldetik, eta erabat Arantzadiko Oiangun bilatzen dituen irizpideekin eta helburukin erabat bat datorrelako, ez, jaialdi hau. Eta, astronomia gau honen barrun, bi ekintza nagusi ingo die, lehenengoa eguzki tailerra da, atxaldeko 6etan hasiko dana, eta gehien bat da bideratuta umei edo herriko txikienei eta familiei baita. Bertan emango dira azalpenak eguzkin ingurun, azalpenak eta bitxikerik azalduko die, eta baita aprobetxatuko da eguzki erloju bat iteko eta ikusteko nola funtzionatzen duen hola era didaktiko baten. Eta horren ondoren, eguzki sartzen hasten den momentun, hasiko da behaketa astronomikoa. Gure gunea legortari mundurakoa izango da batez ere informatiboa. Eskau ziguten nola justu egian guiten, martxan jartzen egian oantxe bertan, handaukeu gure taldeko kide bat, Cabo Verden proiektu bat plaka fotovoltaikoekin funtzionatuko duna, eskatu ziguten, komentatu ziguten, posible izango zen, pixkat esplikatzea nola jarri deken praktika nolako teknologi bat edo, 3. munduko laguntzako proiektu baten, ez? Eta, proiektua ezkenen da, pixkat esplikatuko bai danik eta nik larun baten gertuatzen da neozenei, baina da, plaka batzu jarriko diteu, han daon, Cabo Verden daon, irla bateko nekazal kooperatiba batek behaien lurrek landu alizateko ude lortzeko.